denak ikasgelan daude, eta irakasleak Rosendo aurkezten du. Egunon guztioi talde, gaur dugu sorpresa bat, etorri da ikasle berri bat, eta itzen da Rosendo. Errespetuz tratatu behar dozue, bale? Ungo naz bere bila. Bale. Kaixo, Rosendo. Kaixo. Torri. Nahi badozu aurkeztu zure burua, bale? Presentate. Mi nombre es Rosendo y vengo de Rumanía. Vale, Rosendo, siéntate aquí, detrás de Mayalen, ¿vale? Hortxe. Bueno, eta garraituko dugun klaseakin, ¿vale? Ikasleak jolastokian daude. Aldiz, Rosendo bakarrik dago patioaren alde baten, eta Maialen eta June hurbiltzen dira bertara. Zer moduz matematikako azterketa? Ondo. Bai? Ui, Rosendo, zergatik zaude bakarrik? Es que no conozco a nadie. Eta normala da, horrela jantzita lagunik ez egitea. Eta hitz egiteko modu horrekin ere bai. No hace gracia. Txantxa bat da, lasai, Laurak taldeak nola antolatuko diren azaltzen du, eta ikasleak talde lana egiteko prestatzen ari dira. Vale, ointxe, urrengorik egiteko ingo dozue taldeak, vale? Izango dira bosteko taldeak. Jarri Mercedes, zuen artian. Kaixo, zuekin jarrian naiteke? Ez. Zergatik ez? Taldea betuta dago. Baina ez dago beteta, leku bat daukazue. Esan dizugu ezetz, bale? Nik uste du denok egin dezakegula leku bat, ez da zer gertatzen beste basartxagatik, ezta? Bai, ni berdina pentsatzen dut. Rosendo, gurekin nahi zela jarri. Vale. Bale, etorri, gurekin. Eskerrik asko. Ez dago zer gaitu. June eta Maialen mugikorrari begira daude. Beste bi ikasleak ere inguruan daude. Barre egiten ari dira zerbaiti. Hala, begira Rosendok ze argazki altzatu duan sare sozialetan. Ai, ama, ze aurpegia. Ez da intxarra. Nola ezetz, baina ikusi duzu bere aurpegia? Baina denok egoten ditugu... Bai. Honako Noiz behinka, hori olako da. gauzak, bai. Zer egiten ari zarete? Ezer ez. Zure argazkia ikusi da begine, oso barregarria da. Ezabatu hori. Baina utzi, ez da beharrezkoa horrela ibiltzea. Sare sozialetan ipintzen baduzu denok ikusi aldezakegu, Utzi bakea. Klasea amaitu eta ikasle denak klasetik urten dira. Natalia gelan gelditzen da, eta Lauraren gana joaten da hitz egitera. Bai, Natalia? Gauza bat kontatu behar dizut. Vale, etorri, jesarri hementzi. Vale. Zer gertatzen da, ba? Rosendorekin ez dira oso ondo portatzen klasean. Jolastokian adibidez barre egiten dute, taldeetan baztertzen diote eta gaur bere argazkiarekin barre egin dute ere. Ostras, jo, eskerrik asko, kontatziagatik. Oso ondo indozu, Nik lehenengo ere esan behar nuen. Bai, hori da, garrantzitsua da esatia eta inor pasatzea hau bakarrik. Hori da. Eskerrik asko, nik arduratuko naz honetan. Vale, Eskerrik asko. Laura gelaren erdian kokatzen da, eta giroa serioa da. Ikasle guztiak eserita daude klasean. Bueno, gaur gauza garrantzitu bat kontatu behar dizue. Zue, gelan eta eskolan errespetuz tratatu behar garela. Danokin. Nik badakit gaztiak zaretela eta dana, baina batzutan norbaitetaz barre egitea pertsona horren bihotza iraindu dezake. Así kontuz, bale? Zue norbait baztertzea edo sare sozialetan sozial igotzea pertsona horretaz kaltegarria izan aldela, ezta? Gainera, ikusten baduzuen zerbait, ez baduzue kontatzen adibidez heldu bat edo holan, hori bai kaltegarria izan alda, ezta? Bai, egia da, batzuetan ikusten dugu eta ez dugu zer kontatzen. Barkatu. Barkatu. Neri ez didazue barkamena eskatu behar. Badakizuen hori eskatu behar dizuen barkamena, ezta? Rosendo patioaren eskina batean eserita dago. Oraingoan ez dago hain triste, baina oraindik bakarrik dago.
Leire eta Natalia hurbiltzen dira berarengana. Rosendo, ez da nahi duzu gurekin? Zertara. Ba, jolastera eta gero taldeko marrazkia bukatuko dugu. Hori da, atzo erdi eginda utzi genuen eta zure ideia oso ona zen. ¿Estáis seguras? Bai, klaro, guazen. Denok desberdina gara. Denok merezi dugu errespetua. Ikusten baduzu, ez geratu isilik. Lagundu.